gauze oso berezixa gainera prestatu zu, ez? Bai, gaur, bueno. Gabonetarako aproposa. Ba, ez da, nik uste baitz, hone balio duela. Bueno, gaur ringo duguna, ordeako klub ranero bakaiagoa entzalada edan, ez? Orduan hartuko du, hori esaten gure ostegunetakoa 2.0, ba, buena, buelta bat emango diogu errezeta da klasiko bati, eta entzaladan jarriko. Nola ingo du? Lehenengo pisto bat ingo du. Hortarako kipula txiki-txiki moztuko dugu, erregozten jarriko olio pixkatekin. Gero piper morroa eta piper berdeak moztuko ditugu, kipularan gehituko izkiugu. Gero kuiatxoa eta barazkiak erregozita daudenean, piper txorizero, aragia eta tomate saltza pixka bat gehituko izkiugu. Gero bakaioa prestatuko du, eta bakaioa jungo da pateera nero. Brandada bat ingo du, eta hortarako ingo duguna baratxuri batzuk olio pixkatekin gorritu, hor makaiago ingo du. Esnea ere hor bota aldugu, eta ero patate gozi batzuekin birrindu ingo dugu, eta oliba botatzen jungoak gune dugun, ba, lodiera izan arte. Oinarrian jarriko dugu pisto pixka bat, gainean branda da, eta bukatzeko olako letxuga osto batzuk oskaioan dauzkadana, zaberatarako ditugura. Listo, kalisto. Eta, bigarren errezeta, patrien esku. Eta bere berezio. Gero kontaukot zuet. Zer, ez, osagaiak ikusi ditu, ni egon ez prestatzen osagaiak, eta esan do, gaur piperminak koiarra zehuru ekarri. Gaur ez dut ekarri, bedi hasti txengal, baina hemendik aurrera ekarri biot. Baina pikatzen da. Pikatzen da guai. Bueno. Horregatxik lehengo bia dugu, entxalada fresko bat. Vale. Eta zer baino lehen, niko zinatzen noia ziko naiz, kipulata txigitzen, baina, hasti, patri, datzin gaitu uste. Abai? Hombre, hor dakozu, a ber. Kontau, gainera zigorren gauza baten eskura, eh? Ai, zeran gustaten gatzun, Honek, esan da gure saioak, da txorienetar bat. Ba, eta idatze osku e-mail bat, esan ez. Eguerdion, ni txokolatiakin ez, baina nosillakin askotan. Da, dabilitzen berba, ba, ogitarteko ospetsua iburuz. Zigorrek hain sustan behin txorixo da txokolate ogitartekoa, da saioak etxien, ba, nosillakin. Berez, bueno, hemen jarriko txorienea bildua eitb.eusera, idatzi nahi dozuenen, seguri ilusino pila bat itxen dozkoe, zuek guri idazti, ez da? Behar ezak arre oztazo? Aien, benetan, ezke... Zaba sufrimendu. Saioa, Holanda, ez? Hemen, txokolate eta kakao krema, hartu, Patrizia? Bera gure aprobatu behar badu, gu gutxienez bere ere aprobatu behar godu, Patri. Gero, ezakizu zenbat pikante gota bihotzuten errezetia. Flipa bibioso. Honekin gozatu. Saioa, honekin da eskerrik asko. Hau pasaioa, AMZ. Bueno, nik hau gerorako gordeko, te oso gozua. Ba. Eno esaten baina gian nire hobetzen du, Hau pitu. Bihar umia jo jarri behar dieto egitarteko. Nik nahi xau txoixo barik. Edo, hau, kakau krema barik. Hemen, kiko. Ai, hene. Bueno, esan dakoa. Olio txorrota bat. Bai. Eta pisto bat egiten jungonez. Oso ondo. Pisto normal bat. Hau, Bakalau Klub Ranero, hau, berez Bilbon asmatu zan errezta bat zan, Sociedad Bilbainan, beran, hor zauen txef frantzes bat, ez, nola zeukan izena? Izena... Alejandro Cavirieri. Bai, abizena ni beti pentsatu izan du italianoa zala gehiago. Bai, izta. Baina bera frantzesa zan. Eta, bueno, kontatu historia, baina oso polilla da, eta nik uste dut horrela, ba, errezeta hau armatu zan moduan, hainbat eta hainbat errezeta asmatu direla munduan, ez? Bai, ez, akatzez behar batetik, edo behar batetik. Estu aldi batetik hartuta. Bueno, ba, nola konponduko dut? Venga, ba, horrela. Bai. Kontatu, nola. Ez, eta berez, ba, Sociedad Bilbainan berak, ba, kozinatzen zauen, eta, ba, zabilen, bakalau bat itxen, pil-pil eran. Orduan, ba, bapatian, etorri zan, jende pila bat, ez, ustekabian. Bai, ez tekit, ez tekit lagun entzako zeukan prestatu da, eta bos gehiago, behar gizolakoetan. Bos gehiago, baskaria daukago. Izango ziren, hogei, hogeita, edo berro gehiago, ze garai hartan. Eta orduan, ba, berak basaukan ba, piper txorizero batzuk, eta basaukan barazki batzuk, eta orduan izan pisto antzerako bat, edo, bueno, piper erregosi batzuk, eta nahaztu zitsun pil-pil saltxakin. Orduan, ba, klub ranero egoitzan omenez, deitxu zotzan holan errezetiai. Bai, eta orduan, bueno, azkenean gero junda, bueno, moldatzen da, pisto bat, azkene, ni beti izan dut, hemen txorienen behin baino gehiotan aipatu dut, niri gehien gustatzen zenean era, holandala, klurranero era, ze azkenean badauka, pilpila dauka, bizkaitar saltza pixka badauka, eta ero pisto badauka, orduan, bai esan oso oso eratzen da. Puristek esaten daue, ezin dala kuiatxua ez albergenia bota, ez? Nik olagorik, ez da, nik ez dut entzun sekula, Bakite, badaudela batzuk esate dutela modu batera, beste batera, nik neuk, pisto normal bat egiten du betik, kuiatxo badukat kuiatxorekin, beste albergineakin, eta gero, bai den dudana da,
gero saltzarekin egiten duena pilpil bat, bakaioa pilpilan, horra bizkaitar saltza, koiarakada pare bat botatzen izkiot, gero pistoa, eta ero zerbitzatzen dut, beti, bakaioa, eta gainean ba, saltza barazkiekin batera nahastuta. Aha. Baina, zuek nola egiten duzuen? Txorien eabildua itb.eus, idatzi, eh? Bai, zuk uste oso jendeak itzen dagoela errezeta, ose, Club Ranero ez da, Bilboko oso errezeta ospetsua da, liburu askotan agertzen da, etxietan eta ez dakit itzen dan, baina jatetxietan, ni Bilbon egonaz aurkitzen da, aurkitzen, ze, ba, igual, bezeruei, ez, etorten dienean, ba, Bilbo bizitatzen eta, ba, esate dut, ziet, joa, errezeta hau, ba, itxotziet berba, baina gero jatetxietan eta ez dut aurkitzen. Hau da errezeta klasiko bat, Patri, lengua, lehen basegoen sasoi bat, saltzen, asko, jatetxetan eskaintzen zutela, bakailaua hiru eratara, ez? Eta plater batean ateratzen zizuten, olako makailau takotxoak, eta batzan bizkaina saltzarekin, bestea pilpilean, eta bestea klurranero, ez? Eta hori oso klasiko izan zen, jatetxe pila batetan. Baina hori galtzen joan da. Eta gaur egun egia zen, bagian bizkaitar saltzarekin, ero pilpilean, bueno, ba, igual erresagoa da aurkitzen, baina klurranero egia da, ba, gerota gutxiago, eta nik, egia zen, pila gustatzen zait, eta hor badoe toki batzuetan oraindik jarraitzen duten egiten, horre katerineko enpresatzu nik lagun badaukat, bai. Inaki egiten duena oraindik, eta, bueno, eskatzea da, baina jatetxe batean, kapritxoa baldin badukazu, zuen betiko bai. Jatetxera, joan, deitu eta esan, datorren asterako klurran eroeran bakaioa prestatzeri bai, eta ziurrenik sukaldaria bai. Bai, ze azkenean, ba, ez zuk esan duzu moduan, ez? Pilpil saltxa bat da, bizkaitar saltxa bat, eta pisto bat, orduan, hiru saltxak injaukitzen baitzuzu, bakaiau, ba, konfitatu bat edo plantxa, da horrek hirurak nahaztu, ez? Da, bai? Da, ja, errezeti haukiko zaben. Bai. Daue bai, da gauza bat, ez? Ontxe, gabonetan inzeikena, igual atzaldien prestatu, gero poteora joan, eta gero ja gabien jan, ez? Ze honek, azkenean, hau azkenean, ba, izan zeike prestatuta, eta gero azkenengo momentuan. Ba, nik beti saiatzen nahi, azkenengo ikutuak emon. Gabonetan egiten ditudan errezeta guztiak, etxean, ba, gu gure amanean nik kozinatzen du normalean, beti izatea, poteo aurrez friendly. Prestatua, ez nahiz juten sekula poteo, eh? Ah, ez. Ez, ez, guk, nik, ezin bala mendira, ez, maoma nola da mendira, joan ero, ez. Ai. Niri lenguzuak eta etxeti pasatzen dira. Ia da, ba, lenguzuak bisitan, da, ikustean, da, beraiekin zerbait hartu. Baina kuadriakoekin ez daukate, ena izekula joan, eta ez da beharrik ere. Osa, gustora gote diz, etxean, nire gabonak gustatzen zaidana, batzea zukalde inguruan etxekoak, eta ba, izeba ero pasatzen da, osa, pasatu arekin ardotxo bat hartu, beraie behiratzen dute, zer prestatzen nahi zara, kritika batzuk egin, eta, bueno, koiari esartu, ez? Hori beti, hori beti. Eta tapa guztia zabaldu, guri ez da iturri eta tarren oitxura danero, baina inon zukaldera sartuta. Oste dut hori dela euskaldun kultura, eh? Ze nietxian bebai hori gerratzen gara, ez gara iturri eta baina gerratzen da. Tapak eta saltzera, bueno, basaitzen da, zorduan, ez nahi, guri bakar. Tau, bakalagu klubran ero, egin dozu noiz paetxe gabonetan edo? Edo ideia moduan botatzen dozu? Ez, gabonetan bakaiaua urtero egiten dut. Abai. Hemen leireri ez dako guztetan, koinatai, baina, bueno, beste, bai, eta gehien bat egin da aukera dauka. Leirei igual abukadio guztetan gako. Jaten dau, eh? Baina, aldatzen jute naiz, amari bizka, pilpilean guztatzea zaio. Eta ni bizkaitarreran guztatzea zaio. Orduan, orduan, ba, hori klubran, ero? Ni danetarek, jan dana jaten dau, baina, bueno, saiatzen ez pixkat urtetik urtera aldatzen jute. Aurten, ez dakizela ningo dugu. Bai, indoguna daia, erroboioa erosi du. Abai. Eta ja izozgaioan sartu genuen, eta haman reboioa nahita nahi esan marra beti, eta txirlak ere bai ongo dire plantxan. Hori, oingo zori badau. Jo, neretxian da klasikoa, eta ez da ez dakit, beti kozina hui da gauza berdina. Beti berdina? Bai, Andoni da, nirene badani, egoten gara hor, ba, ez dakit, ideiak botatzen da esaten, jo, ba, ingo guk aurten, ba, kroketako lan apur bat desberdinak, edo ingo bolako sarreraren bat, desberdinak edo postren bat, baina nire mama bizitan bitartian, menua da, beti berdina. Beraz, noizian behin sartzen dugu bolako ikutu innovatzaileren bat, baina ez. Nire txian, arrain sopa, barrazkilloa, bai. Asa, eta kompota amakitzen dauna, eta kroketak nire amakitzen dituela, ez di dala uste nire egiten. Oin usten di bakarrik hilo bantzako. Barazki jalea egin da, eta beretzako hilo dintzuko. Baina ez dela ez dituzten. Eta horrek sekule ezin dio falta. Eta ero tartean nizartzen ditu, ba nire gauzatxo. Baina, eta gero noski, keian, honek, ketuak eta hori. Ai, bai, horrek.
Horrek ezinbestekoa die. Baina, bueno, bai, esan, hau, zelando jarra zetia. Hau, ez pixka atesara, saltzia. Erregozten, gatz pixka bat botako jo, eta aurreratzeko, erregozteta. Hau, ezkenean da, pisto klasiko bat, ez? Bai. Piperra botako jo, batzu piper morroa ez diote botatzen, beste datzu. Bai. Nahi duzuena. Nik bai. Ni bai. Nik botatzen otzat, kuiatxoa da alberginia, nik nere... Nere piztuai. Eta one piperrak, tio Santos eri lapurtu, nere osaba Santos eri lapurtu izkiot, eta orain digan landaran zeuden piper batzuk. Eta, zane, honek, niko, bueno, txuse, baina hor zeudenak, gure txekuak, eta oiek jarri ditut. Eta piper morroa latako erabiliko dut. Oso ondo. Eta hause jarriko dugu, hause, baina, baita, baina, zuen esku, piztuan ere, nik uste dut, aukera pila da, batzuk bai. Erregozten dute aurrena lehengo kipula, eta ero besteak beste alde batetik salteatu, eta ero dana batera, baratxuria botatzen diote batzuk, beste batzuk, ez? Zuena, seguru, oberen ezagun. Nik uste dut, etxe eta erligio pila bat dauzela, ez? Piztuan inguruan, tortillan inguruan, danan inguruan, eta klubraneroan inguruan, bebai, zelen esan duzun moduan, bueno, zuri gustatzen gatzu, oinarrixan arraina, eta gero barazkixak eta gainetik. Baina, bai, beste nik... batzuk esaten daue, bazaskixakon bidala oinarrixan, eta gainean arraina, eta gero ba, pil-pil saltxa edo. Ez dakit, hortarako bai, ba, dauz guztua dauz, ez da? Bai. Nik originala ez dakit nola izango zen, baina nik danetarik ikusi dut. Nik horrezan dut zutena hor saltzen zana lehen hiru eratara, ez? Bai? Hor bai jartzen zan, eta nik horrela ikasi nuen, da nire horrela gustatzen zait, bai ere du, nasi iten duz. Saltza... Egiten du bakaio bat, pilpilean piztua gertara botatzen du, bizkaitar pixka bat, danan hasten dut, eta ero, bakaio bat, ataratzen dut azpitik, gainean barazki pixka bat duka, eta gero salseatu egiten du. Ni danan astuta, dana, lapikoan nik daukat bakaio hemen pilpilean egin da, ez? Pilpilean egiten du. Horra botatzen dut, koiarak bat ero, bi bizkaitar saltza. Nazten du, geratzen da olako laranja kolore olako zerbait. Piztua bertara botatzen dut, eta nazi egiten dut, eta ero, ataratzen du bakaio bat, saltza hemen hasten du, barazki eta guzti, eta horrekin saltzeatu egiten du. Baitu. Ondo dagoen ere ez da, baina sukaldeak hori dauka, bakoitza bere gustora, eta nire gustoa hori da. Egokia den, ez dakit, horre bestaldean egongo da gian kritiko emate zango da. Ez da egongo. Erogoten bada, ondo etorria dira hemen kritika guztia. Ez da egongo, azkenean, ba, kritika ez da, ze zure gustua da, esan duzun moduan, hori ezin daike kritika, ez? Azkenean, bueno. Bakoitza dago beste, oza, bere gustua, eta, bai, ez da, hori gertatzen da. Eta bakotza beri inbat. Hori da, orduan, behin, piztua india dagoela, zein jaurrengo kupasua? Ez, oine, kuiatxoa moztuko dut, hori egiten jongo da, eta ingo ditu dana da, oliba jarriko dut txorrota on bat, bai? Baratxuria zerratan moztuko dut, eta hor jarriko dut pixkat gorritzen. Dantzan hasten danean, makaia hua, guk aurringo dugu brandada. Brandadan, gero bakaia hau birrinduta jungo da. Orduan nik beti esaten dudana olako errezetetan. Ez erosi, txapelketetako solomo hoietako bat, kiloa balio duela, ez da izen bat euro. Erosi, honek, hau ne die muturrak hemen gainekaldeak. Hore, piezak datozenak ba, suelto eta etoten diezenak. Ez, hori, hau punta, solomoa perfektua izateteko moztu iten didiot, Ba, hauek, ero izaten dana hori apurretan egoten da makaia hau horrelako erabili, ze birrindu ingo dugu. Ez du merezi, dirutzak gastatzea makaia hauan. Egin behar baduzue, klurran eroera klasikoan da, gero, makaia bat ara behar baduzue, razioka, bai, baina, bestela, ez du merezi, Bainik, hau merkeagoa da, niko merkeagoa da. Brandada itxeko, brandada, bello, gabonetan bebai etxien aukitzen dugu sarrera modua, baina holan tostadatxotan jarten dugu, bai. Holan tostadatxuak, brandada, eta gero piper gorri erre bat, hori bai da, etxeko klasiko bat, eta nik erosten dut, brandada itxeko da, gero, ba, bakaia utortilla itxeko, olakoa erosten dut. Orain ja satitan etorten dana. Eta bestela zerbitzatzeko, ba hori xolomua osua. Bai. Eta beti kuiatxoa, azenarioa ero dantzan egiten digun zerbait mosteko, lehengo oinarri bat moztu. Bai. On ja ez dau dantza egiten honek. On, eta on ja atara atalak. Bueno, denboraldi honetan, udazken honetan, txorienen, hitz egin dugu pila bat, lodosako pikillo piperrei buruz, baina piper txorizerioi buruz, ez hainbeste, ez da, euskal sukaldaritzako, nik uste dut, ardatz oso garrantzitsu bat. Ikur bat, bai, ikur ez? Bat. Zuk baserrexan igual aukitzen zuen horrek, piper morruak, egoten zinak lehorrak, ari batekin, ez? Zor zuzen ez, deko guz, gure etxean honiokoan, ama jarraitzen dau, eta han zintzilik, eta bueno, oso irudi bukoliko, oso polita da. Nik uste duzuk, ataratzen bauzu lan, apostal bat, Euskal Herriko baserri batena, beti aukiko dago ez, piper morruako lan, zintzilik,
ateo zuen zier, da, ematen dau dekorazioa bakarri diela, bai, ez baina ez da dekorazioa hori gero, jateko da, nik egisa esan, erosi izan dut ferixaren baten eta horrek saltzen dabe. Dana, ba, ja, osua. Osuak. Eta nik eroste ditu da, aukitze ditut ba balkoian, zerpentetagat politxak. Eta baina, bueno, baina, jun behar diet desagertzen. Bai, gutxinaka, gutxinaka, ja, gero ez da gutxia. Horrek esan nahi du, erabiltzen ditugula, ze hori dira, ba, bueno, euskal, hainbat eta hainbat errezeten, oinarria eta... Yes. Ez, eta ikutua ematea, ikutua ematea otzena, bai, bai, bizkaitar saltzatik hasita, ba, marmitakua, gaur egun egia esan, hauek oso komodoa dala, ez? Piperre bai. Txorizero haragia saltzen dutena pototan da, oso komodoa, ze bestia hidratatu inbar dituzu, gero lau irekin aldi eman behar zizkio urrez berdinekin, eta gero, bueno, ba, beti pasatu inbarra, ero haragia hartu eta atara inbar duzu, ez? Eta hemen, ja, daukazu haragia atarata, ez? Baina, bueno, niri, segun zer zetan eiteko, gustatzen zait, piper txorizero osuak erabiltzea, eta ero, oiek erabiltzia. Nik aitortzen dut, erosten dutela normalian kristalesko poto horreitan. Oso komodoa da, eta bai, oso komodoa da, gainera, hemengo produktu bada, produktu euskaldun bada, aukitzen dozuen normalian arategixetan eta, bai. Eta, bueno, zuen herriko dendetan eta izeten dozue. Bai. Berez, erosi da, hori nik normalian botatzen dutzat marmitakuai, eta gero itxotenean patatak erriosarerara. Bai. Eta hortan erabiltzen dut asko. Zuk erabiltzen dozuelako errezetaren originalen baten? Marmitakuan beti botatzen diot, zeri botatzen diot, bueno, bizkaitar saltzaten duan, bai. Noski, beti. Gustatzen zaik behi, arrozari botatze bai. Hau, ze, azkenean, piperrautzan nondi dator. Piperretati behi, bai. Ez? Orduan, nik marmitakoa, bota beharren, mazai, gorbestaldean, oza, paella eroiten duanean olakoa, gorbestaldean egoten, balentziarren bat agian akatuko nau, bota beharren piperrautza, askotan, olako potua eroizaten badut, horrekin bai. Diten dio. Eta horrekin tomate gutxixio botatzen diot, ze beraie beti tomatea botatzen diote. Eta emototze zaporea eta koloria eta beste, bai. Eta, bueno, puntu hori ez. Eta gustatzen bai. Zait, probatu gomunin batean, nire duzu, holako poto bat etxian badukazue, erabil. Ez que esaten zen, bueno, Larrinaga baserriko, zaian dauen Larrinaga baserriko bai. Ana Mariak, egon zan abokados programan, ETV-kuan. Eta berak esan zauen, euskal sukaldaritzan, ez dala hainbeste piperrautza erabiltzen, halo. Erabiltzen dala gehiago, hau, ba, piper txorizeruan mamia. Orduan gaur egun erabiltzen bozue piperautza, bai, badaukotzue ba beste aukeria. Bai, bai, bai. Edo alderantziz, ez? Azkenean ba irakurtzen bozue errezta bat edo hemen itzen badugu eta ez daukotzue piperautza etzien edo ez daukotzue pipermorruen mamia ba beste erabili. Da nik ustot ondo geratuko dela. Buruak hemen ematen bakizu sukaldariak ere. Se pentsatzen, se otu zaizu. Egin alduguna da, olagarrua feira erara. Bai. Piperrautza gaineti daramana, baina piperrautza hori kendu eta gure bizkai euskaldun du. Euskaldun bai, bai, du. Eta honekin zerbait, jolako zerbait, igual patatarekin birrindu patata eta ero bota eta olako purean. Olagarro bizkaitarra. Ez, bizkaitarra euskalduna. Bueno, euskalduna. Baina eske berez hemen... Zena bakin hundizua zen da. Bai, eske hemen bakitzu. Klub ranero bakaiaua saltxa bizkaitxarra ez, azkenean hor erabiltzen da piper morruen mamia, piper txorizerua. Piper txorizerua bizkaitarra da nik inok ez da esan, eh? Bizkaitar saltza bai, piper txorizerua. Julenek, gure gidoiladi Julenek, esaten dau, piper txorizerua bizkaitxarra dara. Julenek. Bota bronkia berai. Julenek. Utsi oso, larumazet da melan itxen ibiltzen dut, gixajua. Bueno, ba, elementu bizkaitxara, baina guemen Gipuzkoan gauz da. Julenek bai, esan dozta, ni bizkaitxar moruan hartzen doztala. Ze getxon bizinaz eta bizkaiera ezitzen dut berba, beraz ez tozta Gipuzkoarra bezala kontatzen talde honetan, eta hori. Mugakoa, arrasatekoa. Arrasate... Tokizona garria. A ez esan bizun, Hore mando zu. Ni arrasaten... Beitxo, hamen dauko arrasateko bat, beste bat aldean. Arrasaten lagun pilo, euskal, parranda pilo bat ditut, gora Maritxu Kajoi, eta gora asteburuak arrasetakuek, eta guk izan gendun, sasoi bat arrasatera desente juten ginela, eta bertako mendiak eta udala itzin guru hortan korrika pilo bat ibilinaz, da talagun handisa dukaz. Tartean, Aritz Kortabarria, usu bat aritz. Ah, bueno, a ese San Bison. Ni que tan onda. Bitarte, Aritz Kortabarria eta Patrizia Biteli zure arrasateko lagun niña. Lankidea, lankidea. Lankidea bakarrik. Lankidea eta laguna. Lankideak beti laguna izan berdia. Nahi eta nahi ez, bestela ordu asko elkarrekin egiten ditugu Patri, eta ez baginen lagunak izango... Jarraitu arrezti. Ez, nik eme makaiagoa aiteko, bota du xerratan, bai? Gure
berakatza, maratxuria. Eta ingo duguna da, bori, gure makaia batalak, hemen, oin dantzan azten danean, kutuzu da. Frijitxo edo, brandadarako bebai egosi inleik ez da. Bai, batzuk ez netan egosten dute makaia bai, ba. Eski hori izan minotzu, bai. Nikola orduan, egin aldozu hemen gozio, gozo oso, nik hemen pixkat, bori, ba, zate, ba, gure aldera bultzaiteko pixkat. Bai, ez da. Eta gero, saiatuko naiz agien, pil-pil bat eiten. Saiatuko naiz, baina, bueno, zute esaten ezer. Orduan, hau, hemen botako dut, eta esan duena Patrick, eh? Batzuk iten dutena, infusionatu bakaia hua esnetan. Osa, egosi iten dute esnetan bakaia hori. Esne hori erabili eta bakaia hoekin gero birrindu. Nik esne gutxi biliko, baina erabiliko. Esne honekin birrindu gut. Eta ero patata egosia. Hemen dauzkat, ez da, 200 piku gramo patata, 150ekin nahiko izango dut, nik neurri hau betiain, nik usto kantidadian ero hortik biliko. Gutxi gora. Nik etzen dut esnetan egosi bakaia hua, da gelditzen da zapore fina hua sekentzen dut bai. Gatza, eta honek nik uste dut aukibi dagoela ba, zapore geixo, azkenean ba, berakatzakin eta ba, bakaia huan gazixakin, ez? Bai, horre, hombre, neiko zapore gesatua, potentia. Neiko gesatua dago, eh? Bai. Hemen, aipatu izan duguna, gaur egun bakaia hua desente gesatzen da, eta abitu daukat, bakizu izan gara da Costa Blanca inguruan, bai. Costa Blancako errezeta bat egitea nahi dut, baina behar dut bakaia hua gazia, baina gazia... Lengua... Bai, potente da buena. Hipermina barik, jarri behar dira hemen kantinplorak. Ura erateko errezeta. Hori joan zure lagunan gana, hori bakaia hua erosten duzun lekura. Bai, badauki. Eta ingotzu, seguro. Ze honikoan gaur egun, badao jentea, nahiago duela, bakaia hua erostea gazia eta berak etxean gezatzen. Ikusten duzu, ez dala ondo zabaltzen kajoia, ze hemen daue bokai bat topeiten. Ez que, gaipatu zuen, ja, astuta nuen. Emo jo soy. Venga, saioa. Bidali beste holan beste email bat, beste ogitarteko batekin, eta nik ingotza sigorri bai dastatzia. Sorpresa ara podetzute, eh. Bai, bai. Ezeinen espero. Ez nauen espero. Emo gotzenik sorpresa bat egun honetan, a ber gustaten gatzun edo. Patri, baina sorpresa hone izan da. Bueno. Nire norbait agertzen bazait, ogitarteko batekin holan, hartu laguna, txak. Osa, betiko maiteko du pertsona hori. Bueno, a ver, baina bokadilloan arabera. Saioak idatzi badau txarrezin jagon. Ez, bai. Nik txorienetarrak esaten dauena. Hombre. Bona, eba, ez emozionau, eh? Ez emozionau, zeiak uste saioe batzuk horre, ja. Boa, bai. Nik egin dau guacamolea. Amabos pipermin, gero kasta. Bai, bai. Eta guacamolea jaten dute baita txokolate kakaoarekin. Bueno, hori. Mesedes. Emozionatu. Eh? Ez gaitezen jarri hain kreatibo. Horea. Bueno, ba, ez ebes, pisto hemen, eiten, pixkanaka, uz dezagun, pisto hau eiten, makaiagoa eserrez, lau bat minutu gehiago eiten egongo da, eta gero, hau, epeltzen utziko dut, eta ber, pil-pil bat, ateatzen zegun, horrela, era tradizionalean, eta pisto hain daukagunean, botako dugu, piper txorizero haragia, eta tomate saltza pixka bat. Nik emegun baten, inoen, txipiruiak, bai? Tinta nituen, nituen egun batean, sobratu zitzaidan tinta saltza pila bat. Eta piztuari, tomatea bota beharrean, ze txipiroien saltza tomate pila da duka, bota nion txipiroien pisto tinta. Pisto beltza. Bai, gozoa. Ze goxua, bai. Probatu etxea. Bueno, Patri, gure pistoa, horri izan du, ordu erdian, ondo erregozita. Gure bakaiaua, ni oin hasiko banitzeko lan mobitzen, eta olio gutxi dauka, olio pixkat gehiago batako no banioke, bizkaitara ero pil-pil bat egingo genuke. Baina, pil-pilik ez duen. Baina, klub ranero da, klub ranero bakitzu sortu zela pil-pil gutxi zauelako, eta horrei piztua botasotzi dako, berez? Bueno, ba, nik, hemen egia da, oin ona botako banuke hau. Koiarakala bate honena, eta bizkaitar saltza, izango nuke, klub ranero bat, eh? Bai. Ez pentsa. Ta entzala eta horrela jana da, eh? Bueno, ba, nik ingo gana da. Bizkaitar... saltza faltxu bat ingo dut. Ez, guri austalitza eskolan erakutsi ziguten bizkaitar saltza ba, sala bakarrik. Kipula pila bat eta pibertxo izeroak urdai azpikoa eta sagar pixka bat eta ogia. Sagarra? Bai, oso puntu. Baten. Benetan, anik sagarra ez dutza bota sekula. Ba, da enak isen, bai, eh? Bro. Obeitu. Antzinako horrezetetan sagarra gertzen da beti. Bai. Eta gaina sasoikoa da, segia da sagarra beti, ez, neguan zehar da izaten zen. Eta faltxua izaten zen pibertxo izeroak, kipula eta tomate saltza. Eta horrekin, ba, bueno, erraxagoa da egin, merkeagoa da, ze pipertxo izero gutxio behar dituzu, eta listo. Ditu. Guk,
Horrelo txiko, hau, listo dao. Hor, salsa brava da, patatak eta bai, ataratzen dago salsa bravakin. Zein? Das, ba, patatak tabernatan eta, patata bai. Brava. Ah, bai, bai, patata brava. Eta salsa bravi behitzen da piper hautzakin. Eta hori itxen badugu piper txorizeroan mamiakin, hori bego xua, ez da? Txarrez. Olagarroa feira erara, patata brabak euskaldun dingo ditugu, bai, beraz, ekarriko udana etxera da, bueno, etxeko lanak badu. Txorienetu dingo ditugu. Hori da. Txorienetu dingo ditugu, eta listo. Hori da. Baina, bueno, nola esan izun Costa Blanca egon ginela? Bai. Ba, han egon ginen jatetxe guztietan, denetan, menua zegoen gabonetako eskaintzan. Eta ja? Hori, ba, oeta lau, bai, eta bosterako, bai, eta oeta maika, bai, bai. Hau, eta maika eta baterako, eta menu ezberdinak, presio ezberdinekin, eta anu, itura dagoela, jentea, etxean gero eta gutxiago, eta gehiago jatetxe. Ah, ez dut zu, hogeita lauan eta hogeita maikan joeteko? Jatera. Ah, bai, ah, bitu. Ba, nik, oza, Bilbon eta, bueno, Donostin behi imaginetan dago, Gasteizen da, Euskal Herri osoan, egongo die, ba hori, ba, igual, amazazpixan, amazian joateko, ba, enpresa farixak da, enpresa baskarixak itxen die, da, normalian jendeak aukitze itxu, ba, hori ez, gabonetako baskarixak, gabonetako menuak. Baina, nik hogeita lauan eta hogeita maikan, pentsetan dut, o, pentsetan nauen, ba, jende osoak itxen daula etxien. Yes, ba, eta hemen be, badator, bai. Gero eta gero. Ni, goratzen ez, laro eta mabostean, o laro eta malauan, mm-hmm. Bilboko Klurran, Lope de Aro hotelean lan egiten genuen. Ez Klurraneron. Ez. Eta, han Klurranero pilloa saltzen genduela. Bai. Eta bertan guk gabonetan menu berezia eman. Bueno, hoteletan eta izaten bai, die, ez? Bai. Azkenian, ba, bueno, han geratzen, baina nik pentsatzen hori beti turisten dadako eta sala. Baina, ba, ez, gero eta gehiago, eta hemen nik jatetxetan bai, nik laguna dauzka zukaldari dienak, eta gero eta jatetxe gehiotan bai eskatzen dutena jendea da, etxera eramateko janari prestatua. Ah, bai. Hori asko, jatetxetan ba, jatetxe batetako, ez da, abakanto entzala da. Mm-hmm. Ero, ez da, jatetxe horretako, ba, hori, txalma saiak, saltzan, edo danagoa, baina gero eta gehiago. Nik uste taldean badauela bebai norbait enkargu bila. Edo enkarguak eskatzen da bilena. Bai. Bai, ez da? Bai, norbait badau. Hau gorde inbiko da, ze, ja, gabona, gila izan dauz, da, igual, taferren bat edo desagertzen da hemendik. Bueno, esaten ahi ginela patritani, kozinatu etxean. Eta batu lagunok eta euskaldunak hor batzen gara, zukaldian, lagunen artean, danen artean. Bueno, nik ingo da, brandada badao txikitzea modu askotan. Nik ingo dut, pate benetan, eh? Mm-hmm. Eta, ero, oliba olioa, hemen bota dut hemengo, baina gordina ere, txorrota onba botako dio. Ze gordina beti ematen dio beste zapore bat. Bai, eta hori nik normalian, eitzen dutena gabonetan da, apurtxo bat lodixaua pate antzera, eta hori, ogitxikortu batzutan, gainean, eta gero gurosunakin oso onak geratzen dabe bai. Zauka, bakai hauan zaporea, dauka, ez dakit, bakai hau kroketak bebai enzeike, baina igual lan gehiago daukie. Eta hau itxen bozu, ba, ematen dutzen, bakai hau kroketa zapore hori, ez da? Mm-hmm. Zer daukotzu, ba, kurruskaria ogixana, eta daukotzu krematsua, esnia eta bakai hauana. Beraz, ez dakit, nire da sarrera bat asko guztetan gatena. Hemen, zaten, Patri, gelatina xafla batzu botez gero, hau gortuko zan. Bai. Gero bola batzuk egin, irinetik eta rautzatik eta ogibirriñutik pasa. Bai. Eta hein alduzu horrako kroketa, makaiau kroketa bikain batzuk, eh? Hemen aukera pila bat. Gehiegi ematen ditu, batzutan hasten gara hemen berbaitan, da gero erdian ezkago goratzen. Ja, guk etxeko lanak behoi, baditxugu patata brabaekin da, oleagarruekin da, baina jendiai be, igual etxeko lanak ematen dotzu egu, ez? Noixian behin. Ze bai. Bidalizue, bueno, idatzi Instagramera behoi, abildua txoriene, aber zein bideo zuen zuen gabonetan. Zein izango da zuen menua. Zuen etxeko menua sekula ezintana falta gabonetan. Eta bakitzu, tartetxo bat aukitzen bozue menu horretan, ba igual, bakai hau entzala da hau, ondo datorkizue. Bai, ero, Patrik ero ingo diguna, segia esan, ba, bitu gaur lehen errezeta batean aipatu dugu izen hori erabiliko duen osagaia. Zein izango eta da? Zan. Bueno, bai. Ba, listo. Koiara bat atatzen nahi esu, Patri? Bai, atatzen. Montatzen jungo gara. Eta, hau, geratuko da pixkatu lan, jarieko horreko, erori ingo da. Ingo duna da. Oinarrian, hemen aitorrek ondo ikusteko, parkatu. Oinarrian, pistoa. Eta, hau, esan dezago, neko, bueno, pistoa, bai, harina, esan behar nuen, neko harina, baina, gara, bero, brandadan pentsatzen hasi nahi, harina. Da, elkarbanatzeko, ez, azkenean hau, ba, lau lagun basari, ataratzen bozu, hau da, beste sarrera txoren bat olan, ba, harina izan daik ez, jaten dozu, apurtxo bakarrik. Zuen etxian zer lan zari, maixan erdixan ipintxeko, ero, gero, plateran bakoitzari... Gukitxo, sarrerak erdixan jarri dana,
Ze, karo, gu elkartzen gara, hogei, hogeitabi, urtien arabera. Mio. Bai, urte honetan, ba, 2008, 2008 batean, hainbeste ez, baina aurten berriz izango gara pila bat, orduan gu jartzen dugu dana, maixan, ba, hori, maixan gainean, bai, txaski danak eta horrek pateak, urdai azpikoa ez dakiz zer, horrek sarrera danak, entzaladak eta gero ja, bigarrenak izaten dira, arrain sopa gero ja izaten da bakoitzak beria, eta bigarrena edo plater nagusia bai, bakoitzak beria, eta gero postriak berriz, ba, bakoitzak gure dagoena jartzeko. Bai, bakitzu, polboroiak, turroiak, ez dakiz ze, mantekauak, nire mamak bete aukitzen dago hor maia beteta. Betiko klasiko handiak. Bai, eta pirilera arte, ba, hor egoten dira etxetek bueltak emoten. Bueno, hau zer ez ospina da, eh? Hemen egin duena da, oliba olio txorrota bat, gatzpiska bat, zer ez ospina. Ostuak be bai, ba, etxetik aukitzen dozuenak, ez? Ba, eronez. Bueno, letxugia be bai jarri zeike, nahi dozuna. Olako. Eta erosi nahi baituzu lan paketean dodenak, erosi, lasai. Uh-huh. Erdin da, guk ez dizu esango zer da. Gu horrelako egiten ditugu eta. Eta oin, honekin altura pixka temateko. Ze ondo. Txak, hemen daukazue, gure, oin hau, dator bera, dator, ez, bera jun behar da. Izabaldu in behar da. Ei, gure, Club Ranero. Bakaiagoa, Club Ranero eran, enzalagan. Txak, orduan. Hau jateko, patri, erresa. Arrezka sartu. Bueno, gure gabonetako lehengo errezetia. Ah, nik ato bat zuzuk, basu. Ez da zikin juko beste bat. Tres atozen. Hemun. A ber, hemun gotzat hartuko. Apur bat anetatik. Bai, letxugia eta aztia hemen saia izango da. Nik. Entzalada oso oso gozua, eh? Baduka, eh? Makai hauan bai. Da puntu hartze saio. Oi, ba, nire ustez gabonetako aproposa. Igual, esan dutzen duen etxian klasikoa garela, baina... Ama Maria, a ber, esan, hau, hau banaka ipiniko da, oso eta bi plater, banan, tak, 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 patri. Baita, zuk esposu nahi, amama, zuretzako ez, baina bestiondako bai jarriko guzta. Muxu bat amama Juanita. Eta ontsa segitxuan, ingo, ba, olako sarreratxo bat. Lehen, bina, horret, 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 baina, patri, zeus, bai, bai. Lehen aipatu dugun olagarroakin, olagarro mokadutxoak. Ba, etorri gara bueltan, eta eingau olagarro mokadutxua, lehen komenta dut zutena. Bai. Ez dakit gabonetarako, bueno, sarreratxo bat, edo, bueno, txorinerako sarreratxo bat bentsat eingau. Edo postre bat entzalada nostien. Eta hau, izango da hori, olagarro mokadutxua, orduan, zelan eingau dugu. Lehenengo tipula erregoziko kaiena piper batekin, edo bikin, gorrituta dauenian tomate saltsa eta piper hautsa gehitxuko, eta gero birrindu eta gorde. Olagarrua plantxan eingau eta gorde eingau bebai, oarroz olatan lau laurdenetan moztu eta frijitxu kurruskari geratu arte, eta gero ba, dana batera jarri, olagarrua xaflatan moztu, arroz xafla bakoitzan gainean biru koiara, saltxana, eta olagarro zatitxo batzuk. Bai. Txura ona, eh? Bai, bai, joango gara, joango gara. Postre moduan, esan duzu bai, igual postrea, esan duzu, postre moduan, agian pixka pikantea. Bai, postre ikasia. Baina, ba, nik uste dut hau sarrerako moduan, ero horrela, gainak gaur egun gero eta gehiago jenteak egiten du, ba, hori, pikoteoa, eh? Gabonetako egun berezi hauetan, ba, dana pikoteoa izateko, eta bitu, ba, aukera, ba, mai guztia betetzeko, eta hau, tartean sartu. Ba, ni batzutan geratzen az, ez dakit, kameran bestialdian, bebai, pasatzen gatzuen berdina, baina nik batzutan, ja, lehertuta geratzen az, hainbeste sarrera ostian, da, eltzen danerako plater nagus isan, ia betetan, hau. Zaskinean, ba, no. Gu kuadrian, poteuan ateratzeko oitzuria badaukagu. Bai. Orduan, poteuan atara, ba, garagardotxo batzuk, edan ardotxo batzuk, eta holan. Gero, etxera joan, sarrera horre danan jan, eta ja, plater nagus isan ateratzen danerako, izeten die... Beteta. Bai. Baina hori eskontzatan, betatzen da. Zenbat ja, eskontzatan bai. Hartuta, askotan badago, hasieran, holako, luntzatzeko baina, jendea iristen da, normalen eskontzatetik, arratzaldeko irurak iruterdia, ja, gozetuta. Jartzen izkizutean, ba, frito batzuk, gero, hola, mokadutxoa dana, ez da, jo, ze gozua. Azten zara jaten, gero, maian esertzen zara, eta bigarrenetara heltzen gara danak, holan, janaria aldepo holan. Gaina, ezagit azken aldixan, egon zaren eskontzaren baten, baina... Ez, aspaldi ez. Ba, ontxe, bueno, justo nik, 31 urte dauzkat, ondiokan, gero, 32 laizter. Baina, bai, baina, bueno, ontxe, nire da dineko jendea da, ui,
kuadrillan justo pila bat eskontzen dabiz. Eta ontxe, ba, eskontza modernotan eta bai. Jartzen daue, ba, maira juin baino lehen, ba, lehenengo, sushi mai bat, gero beste mai bat, urdai espikoakin, ba, beste bat, gazta desberdinekin, beste bat, hildekin, jartzen daue, mai pila bat, bat, joder, bat, egon nintzen Murtzian, baten, jarten zara paellak eta itxen bat. Bueno, osea, kristoneko montajia, da gero, eltzen zaren erako ja, jatera, ja, janta sauz. Eta gero goten dira, baskarixa, azten zarela baskatzen, karo, igual, atzaldeko bosterritan. Ja, ja. Gero bukatzazu sortziretan, eta gero amarretan, okitzen da, rezena edo olako beste mai bat, janari geixa egin da nik ez dut, ai ama baina, eske benetan, janda edan egun osuen. Nik hemendik deialdi ban edo, nire kuadarrian eskondu gabe daudenei, oraindik ba, geratzen dira, hiru lau, eskondu zaitezte, ni probatu nahi dudala horrelako eskontza batera joatea. Bueno. Mesedes. Jariot, hemen atarakot kaiena piperra, ui, bat ahondixa. Bai. Eta gero, zuk emaun, nondik ekarri zinun, hau, Hori, Tailandiatik, etorri zan. Da, izkelen, ikusi otoratzien, ez, osagaiak prestatzen abien bitartien da esan dut. Bueno, balen, ogitartekuana indostan ez, ba, igual, zuk esan, nahiko? Bueno. Oindala ordu erdi igual zan? Ba. Nahiko, nahiko. Ondo, ondo, hola. Gero piperrautza bota, piperrautza se jarri gozta zuko zua. Piperrautza gozoa. Han, zegoen, koiarakada bat piperrautz gozoa. Koiarakada bat piperrautz mina. Gero, kaiena pipermin bat. Tomate saltza 200 gramo. Bai. Olarroa, hor dago. Da hor jarri gozta zua. Neurrien jarri zutana, eh? Oso, ondo. Koiarakada bat ez diosu bota lehen di pikantean. Botatzen bai zu, ni dastatuko dut. Agian, izerritan hasiko naiz. Agizu nire Bilboko izaeria etorten jatela. Bota, bota. Esaten bostazu, nazela usartzen? Patri, bak usari botatzen diote mai pipermina. Ola garro dago nontan, ba bueno, hemen idai aldean, izaten danean Donostiko zinemaldia, ba, Zumaian egoten da olarro festa. Olarro ja, jaia. Ena sekula egon. Eza sekula ba. Zue, onda bueno, zauz? Ena egon da, baina gogoa badukat joateko, eta ikusteko, osea, egia da, bueno, ba, ez daik inoiz, olagarro sopa, oan esaten duen, olarro sopa jateko ero probatzeko aukera izan duzuen, nik gastatu izan dut, eta egia da, potentea dala, fuertea, zapore oso fuertea duka, guk iaz ezagutu genuen Lonja Manuela, eta Lonja Manuela, ba, egiten dute horgetarian, bai egiten dituzte, holan, sobretan, olarro sopa. Itxorinetik guen zinetan, bai, deshidratatua, eta urakin nazi, eta irekin aldi batekin, prest dagoena. Eta beraiek fina hobaiten dute. Ez dute egiten horren fuertea, ni asko gustatu zitzaidan. Eta pipermin punta botatzen diote. Baita, baita. Da, betiko, zan ezan, arrain sopan antzekoa, baina olarruak inindakoa. Hori lehortuta egoten da, ez? Olarrua, lehortu iten da, gaina hemengo olarrua da, hemengo olagarrua berezia da gorrixka zatik jaten duelako, ba, honek krustazioak eta pila bat jate ditu, oza, honek, ba, itxaskiak eta... Horre, bai, gabonetako menua dauko itxaskiak, ez dakize. Olagarrua baki zer jan. Baina, bueno, kontua da, lehortzeko teknikan daukate, beraiek honek Lonja Manuelako pixkat beraien sekretu, ez? Lehortzen dutela, olako, desidratatzeko lako makina hundi horietan, horra, bai? Azkarra egiten dute, eta ez du hartzen, ba, olarro sopa daukan ustel puntu hori, zen, bestela, bestetara, kanpoan lehortzen da, eta badauka olako usai fuertia. Gustatzen zaio nahi hori betikoa da, Patri. Zuk, dastatu baduzu beti, olarro sopa, olan, zuri olan gustatuko zaizu. Bai, eta zango zu bestea, ba, bestea pixkatik geratzen da, agian, ni pila gustatu zitzena, eh? Salobreinan, ni udan joaten zen herrira oporretan eta, Salobreinan egoten dago itxuri hori jateko olagarrua lehortuta. Orduan jartzen daue hori espetuak eta jartzen dituzten itxasontzi berdinetan, jartzen dituzte olagarruak lehortzen da, gero horrekin itxen dabe gizatu bat. Baina netako, bai, fuerte gisa, bai usaia, bai zaporia. Nik nahi xagotolan... Nik nahi xagotolan garrua freskua. Freskua, egozi. Bai, izos gai joan sartu, izostu. Bi egunetara atera, egozi, lapiko azkarrean ero bestela, sustoarekin, susto gabe. Nahi duzuen modua, baina freskua. Bai, freskua edo hori plantxan, egozitxa, behitxu hemen daukat, ja. Tipu lapurtxa bat erregozitxa, hemen pipermina, oza, pipermina, piperrautza. Gozoa. Eta ontsa botako zau, tomatetxue, bai, adona, barrura. Tomatia da joango gara, saltzia, ez da saltza braba bat, ez, patatena, baina, bueno, antzerakoa izango zan. Ze? Ez, ez tozu pentsatzen. Horre pika berde baina, ez zaten da, piper minatarako da hortik. mesedes, nola tako da.
sorpresa, hau da. Dana barrura. Errege opila bezala, ea nori tokatzen zaion. Ez que gabonetan gauzenez, eta lehen ez dakit programia aziratik ikusi dozuenez, baina zigorrek sorpresa bat eman dozta. Zein dozta hola nogitarteko bat, txorixuaz eta nosillakin. Saioan eskaera. Saioan eskaera, gure txorien eta arbaten eskaeria. Orduan, enik zigorrei sorpresia ez dozatein, ze zigorrek ikusten dauze jarri dozaten hemen. Nire bakizu pikantia gustatzen zaidala. Hainbeste ez dakigu. Neurrian, zube onartzen duzu hor hainbeste dagoela. Ondo. Ara guztazu hartasi batzuk, mesez? Bai. Zetxito. Hau da, ez dutenak ulertzen hartasiak guraizeak, zuentzako, guretzako bizkaian hartasiak, onedi hartasiak. Hartasiak bizkaian bakarri da? Bai, nida gina da bizkaian bakarri ez da hartasiak. Beste danak esaten duzu guraizeak, ez? Ekipo danak. Bai, bueno, eskarak hemen representa Aitor Beaduko larrazatetik eta... Markel, parkatu. Aitor dago, bi aitorra dauz kamara. Zer bat, ez que, hemen ekipo aldatu joztie. Dana nahi da etxorien, etorre, claro. Zagoz, informatibo dana grabatzen da. Ez dakin nungo gerra, ez dakin nungo setea, ez dakin zer. Dana holako notizik, eta txorien entik kriston usaila juten da. Eta dana gauten da. Bueno, eta desiatzen hona etortzeko igual dana. Pikante honen ostien naixado be informatibora da juen. Betxu, hemen daukau arroz olatak. Honek normalien itxendienak eta izeten dira uretan sartu, gero bigundu itxendia da itxendia olako barroito batzuk. Bai, urrotzetan, ez? Artzen dira. Bai, hori da. Gerratatik bardia. Nik imiotena da laurdenetan mostu. Vale. Eta hau frijitxu. Hau proba bada. Nik ikusi dut... Karo, eta zeinekin froga, kobeto zigorrekin, baino. Venga. Noski. Nik ikusi dut interneten eta hau frijitzen dozunean, gero piat pusten diela. Txiratar jatetxetan eta egoten dio olako otarren iska ogiak edo gamba ogiak. Ba, horrekin egiten da? Ez da honekin egiten, baina olako antzerakoa geratzen da. Ah, berez, goiaz, froga bat egitera. Vale. Hau jarriko. Hau zu motelian, hau zu bizian, bai. Eta ja olagarroa kendu ingo. Ekarri dut hau, eh? Ah, bai, kuzu, bale. Ni ez nik horrela jartzeko zen. Tres ninguen. Txipristin jandako, bueno. Nik, hola. Let's see. Bitu. Ez zinun espero, nik. Txalo beroa! Alez, jarri txalo batzuk gorren, mesedez, ireki lata bat, txalo lata ver, bat, mesedez. A ver, ikusik, atara. Venga. Orduan hau izango da, oinarrixa, gero gure... Gor txurixan ez da ondo apresiatzen, baina... Baina, bueno, ikusten oso, Bai, ez da? Ondo, bideli, ondo. Ez zinun espero, Ba, nola ez ez, banekien ni ondo atako zitzaizura, mesedez. Bueno, nik ez. Nila ez du du. Ezea. Egisa esan bida. Txak, vale. Orduan, bueno. Orduan, eta azkenean hau pintxo bat izan alda, oinarri bat, beti pintxo bat egizu oinarri bat berdola. Oinarri bat daukagu. Eta gero, hori, gure zuena jarri zeik egisa esan. Gero gure zuen bete garri isa. Nik inbiotena da, hau, laizter birrindu, hau dana garbitxu eta segitxuen nator da, erakutziko zuen zelan bukatzen duten moka dutxu. Bueno, hau, listo. Bai. Atara dut, koiaratxo pare bat, probatzeko. Ez da egon guain pikante. Ez, nik lantaldea, bakizu patri, nik lantaldea beti fido naiz. Eta lantaldea danak zuen. Arregatzot, holan. Ostra, ja. Ez, nire, paspa, ez, bakarrik ikutu. Ez exagerau, eh? Ez da guain mina. Benetan, sinistu neri. Aztelena eta txorien hemen aztena, azte berezi honetan. Eta gaur dukazuen, hemen dukazuen errezeta. Bero, jarriko guaztia. Bai, betxo, kalefazione aurreztuko duzu, hau jaten bauzu egunera. Beitu, holako arroz xafla bat. Geratzen da, hartuko ikusten duzu kurruxkari. Oso ona, orduan. Serio sosten zuru ez dauela imeste? Hola, apurtxo bat jarriko orduan. Ez, usta gero. Ni jakiteko nire nivela zenbatekoa da. Hago, lan gero, berdetxo bat olan jartzen bozue, ostotxoren bat, bebai, politxak geratzen da. Olan? Puntazo bat, benetan, eh? Eta olixo apurtxo bat. Pikante dau, puntua, bauka, olan pixka bat, bueno. Pixka bat, esan dazu, Ez, baina ideia, ez, oso, benetan, originala, oso, eta txukuna geratzen da, eta patriza, hau, saltza alenago egin da, olagarroa gero momentua markatu egosita behar duzuen, oski hau, olagarroa egosita zegoen. Bai. Eta hauek tita egiten dira, bentan oso politia eta interesgarria eta seguruko zua. Olagarro mokadutxuak.
Nik uste amama Juanitak entzalada naixauko dauela, baina bueno, igual komenzu ikotzago. Amama, pro, hau seguro na daula. A ber, hau. Baula garruakin. Brutala. Oso ona, benetan. Oso. Bai, bai, bat izukin dagoela. Bai, esaten nahi dira gurtze du, prona. Bai, eta ni garbitzeko baina, bai, ez dakot eskurak danandako, así que, bixer gauz.